Amarak eta 20 minutu, por cierto, urte-bete du animalien ongizatearen legeak, badakizue, adaptatze prozesu batean murgildu zela urtebeterako, eta orain dagoeneko, Amaia Kaiero, indarrean sartu dira neurri guztiak. Indarrean sartu dira, igandean esate baterako maskotak dendetatik ateratzeko neurri hori, eta eskapartetan eta alakotan ezin animaliak erakutsi, baina badaude beste puntu batzuk orain azterketa daukatenak, esate baterako arrasta arriskutsuen kategoria kendu egin behar zen, eta oraindik ez da gauzatu, ez da omen da horren kontu simplea izango, bestetik txakur jabei eskatu behar zitzaien agiri bat, formazio bat egin izanaren ondorioz, lau orduko formazioa litzateke online hasieran denentzat zen, derrigor, orain dagoeneko txakurra daukatenek ez dute egin beharko, jabe berriek bai, baina esan bezala momentuz ez dago aktibo. Amarak eta 21 Bizkaiko Albaitaren elkargoko Egoitz Bikan, dagoeneko bestaldean, Egoitz, egunon? Egunon, bai. Bueno, eta aipatzen zuen azken neurri hori errespetu osoz, baina kafearen nazioarteko eguna dela kontuan hartuta, deskafeinatu xamarra geratu da, ezta? Bolo-bolo ibili zelako, erabat kontrolatzeko oso komplikatu ikusten zen, txakurren jabek nolabaiteko ikastaro bat edo egin behar izatea? Bai, baina, gauzak edo legeak garatu behar dira, eta azkenean, igual deskafeinatu, baina, gauza barriak badoaz egiten, eta lege horrek ekarriko dituena nik uste dut garrantzitsu bat direla, ez da? Orduan, emon behar da, edo emon barriako epe bat, eta ikusi bai, guzti hori gero zelan ez paperrean bakarrik ipini, baizik eta egunerokoan ia zelan kontrolatzen da, eta zelan egiten da. Beste neurri deigarrietako bat ere, gero galdetuko dizut, zuri gehien zein gustatzen zaitzun, baina animalia, txakurrak eta katuak dendetan ez saltzea. Eta nik uste dut gainera neurri Egoitz oso modu naturalean gauzatu dela. Bai, baina pentsa behar dugu animalientzako oso garrantzitsua da hori. Hau da, beren ongizatearen inguruan, denda batean egotea, ez dakigula batzutan, zenbat denbora egoten diren denda horretan, beraien osasunerako, beraien portaerarako, egotea leku murriztu batean, ez da gauzarik onena, orduan. Azten bagara, edo azten bada hori kontrolatzen, nik uste dut bai, aurre pausu garrantzitsua dela, Animalien batez be ongizatearen ingurukoa, Zer neurri da zuri gehien edo eraginkorrena iruditzen zaizun, Egoitz? Nik uste dut, neurri asko dauzela, eta zehaztea eta esatea bat, nik uste dut adibidez, orain dendetan ezin izatea saltzea pausu garrantzitsua da, ze askotan ikusten gendun, beste erkide batzuetatik edo beste herrialde batzuetatik etortzen zirela animaliak egoera ez egoki batean, askotan identifikatu gabeak etortzen ziren, eta identifikazioa ikusten gauz oso garrantzitsua dela. Gero bebai, antzutzea bebai beste puntu garrantzitsua da, bai okin behar dela kontutan bebai, gero animalien portaera eragin okin dezakela, baina antzutzea bebai, kontrolatzea batez bez zer nolako kamarak eta kumiak eukiten diren eta zenbakia murrizteko. Eta eta nik uste dut dauzela gauza asko eta puntu asko, baina ikusi beharko dela benetan zelan kontrolatuko den eta zelan hori paperrean egon beharrean bakarrik egunerokoan zelan isladatuko da. Identifikazioaren aipatzen zen egun, Egoitz, datu benetan daigarria eman zen egun boltak ibili garelako datu horrekin. Kalean ikusten ditugun txakurren erdia identifikatu gabe dagoelako horrek dakartzan arriskuekin. Nire bai nagaritu duen portzentai hori izan dakoan, gelditu zinetela edo apur bat ikusi zala, Eukin behar dago, eundeko getamartik, eundeko berrogetamar, karo, kalkulu bat da, ezin dugu egin zehazki, zenbat erainoko gara. Baina nik uste dut, datuak bakarrik hartun beharrean eundeko berrogetamarra konturatu behar garela, animale asko identifikatu gabea dauzela. Orduan, horrek zelan aldugu kudeatu eta zelan aldugu ekiditu hori gertatzea. Eta hortik aurrean, prozesu guztiak eta parte hartzele guztien artean, hori, emaitzak ikusi eta benetako konponbideak bilatu behar duz. Nik uste Egoitz, datua bera datua dela, baina ematen digula identifikatu gabe dauden txakur horiek sortu dezaketen arazoaren dimentsioa. Zenbat izan daitezken eta ondoren, gure txakurra
oso ondo ezita, oso txukun eraman dezakegu kaletik, baina beste batek kozka egiten baldin badio edo zerbaitek eraginda kalteren emateo baldin badago, horrek badakigu ondoren ze ekar lezaken. Besteak beste legeak isunak ere gogortu egiten ditu, araudia bera betetzen ez dutenen artean, hori ere beharrezkoa da, urte askotako jarrera txarretik gatozelako gauza asko normalizatu direnean egoitz. Bai, eta hori orain aldatzea ez da izango batere erreza. Hau da, gainera zeinek egingo dau kontrol hori. Edo zer norako erantzunkizuna hartu beharko dugu, adibidez, albaitariok berez, ez? Gure albaitari kliniketan edo gauzena beharreatan edo biztanleri bakotzak, ez? Adibidez, ikusten da baina portaera bat ez dela egokia, zelan egingo da hori? Zelan edo nolako salaketa egin beharko dugu, edo zelan parte hartu beharko dugu egoera hori konpontzeko, ez? Adibidez, simple bat nik esango duke, ez? Adibidez, ikusten da orain, animaliak ezin direla joan lotuta behikulu batetara, ibilgailu batetara, ez? Orduan, bizikleta maleta bada, usaga bat edo pertsona bat txakurrakin ondoan lotuta, hori animalien ongizateari ikusita, oso ondo ez dago, baina zein salatuko da hori adibidez Bilbon buelta bat emoten badugu eta horrelakoak ikusten baduguz. Bueno, karo, dira egoera batean edo normaltasun batean ahal ditugun ikusi gauzak, baina orain legeak esaten dozku hori ezin dela egin. Ikusiko dugu, legeak urte bete berritan adaptatze prozesu hori amaitu duelako, izango dugu berriz ere elkarren berri, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, Amraketo, gaitasun, bere momentuan akaso bat ematetzate igarria izango zen, ia zergatik ezin zen, zergatik sartu beharrote zen neurri hori indarra, baina egia ikarnik, sensazioa dugu da, ez dela apenas ez da baidarik egon, eta modu oso naturalean pasatula, lekeition antzarren kontua bezala. Bai, eta nik uste gainera ezinbestekoa zela, ez? Eta gero ere bai, hor aldaketa kulturalak egertatzen dira, eta jendarteak modu naturalean onartzen ditu duela gauza batzuk, urte batzuk, igual pentsatzen ziren egoera batzuk, edo alderantziz, duela urte batzuk naturalak ikusten ziren jarrera batzuk, orain ulerkaitzak izango lirateke, baina ikusten lege hau ongi etorria izan zela oroar jendeak ondo ikusi zuela, nik uste dut pizkat zorrotzagoa izan beharko zatekeela, baina bueno, hala ere bikandek aipatu egin du, garapena behar du eta urteak ere behar ditu garatzeko, eta alde horretatik ongi etorria izan dadila, ez? Maialen egia da, hasieran ikastaro horren beharra ere azpimarratu zelako, ondoren azkenean ikusi dugu kasik ez ere zean gelditu dela. Hori da, ez, eta asko harritu ziren, ez? Esan ez da, bueno, ontxe azterketa bat egin beharko dugu, edo horrelako dokumentuak izan behar ditugu, baina azkenean ikusi esan dugu, ez? Legeak aplikatze derakuan ere, batzutan horrelako kontrol bat eruetea ez da arraxa. Baina niretako oso ondo dago horrelako lege bat aplikatzia, oraindik ikusi izan ditu dalako horrelako dendak, animaliak saltzen, ez? Eta ikusten dituzu hor animalitxoak, ez dakit kaxa baten barruan edo kristalera baten atzian, eta niri pena ikaragarria ematen dit, ez? Eta ez dakit zerraitik oraindik onjala gutxi hemen Bilbon ikusi izan nun, ez? Eta horrelako gauzak, azkenean ez dut ulertzen zergaitik lehenago ez dituzte, ez dakite, kendu edo behintzat izun bat jarri den da horietara, ez? Espero dut, ja urte bat pasa dela, eta horrelako kontrolak gehiago jartzia eta ikustea, ez? Azkenean animalisten bizitza asko balio dau. Bestela galde dizaiotela hemen abatxigia jarri digutelako, ze begira politia daukan. 11:28 minutu NATOren zuzendaritzari buruz ere goizean dagoeneko indarralak eta gauzatu da, Stoltenbergek Mark Rutteri eman diolako, eta baita lehentasunak finkatu ere, Amaia Kaiero lehentasuna Kieven jarrita. Bai, Kiev da arreta gunetako bat, eta bestea Libano. Esan dute arduratuta daudela bertan gertatzen ari denarekin, erasok etetea eskatu dute, eta esan dute orain lehen etxi behar dena, su-etena lortzeko ahalegina dela.